Egunen guztioi. Gaurko plenoan badukagu gai bat, martxoaren 3koa, non beste behin, aste honetan, gobernuko alderdien artean kriterio ezberdinak adieraziko diren. Eta honen inguruan nahi dugu gaurko egunean reflexio bat egin. Astea dira ja, gobernukideen artean, gobernuko alderdien artean, diferentziak eta gai desberdinen eta gai funtseskoen inguruan, sestra ja publikoa dena eta gainera gerozta gehiago intensifikatzen ari da, eta hori elikatzen ari da eztabaida publikoa gure ustez dena batere emankorra. Pasadan astean parlamentuan eztabaidatu zen etxebizitza jabe handien inguruko registroaren afera, eta kontua da, gobernuak ezin duela etxe jabe handien erregistro bat egin, Hazienda Foralek ez diotelako gobernuari informazio bat eman nahi, ustez, erregistro hori egin dadin. Beraz, etxebizitza politikaren inguruan, EAJak eta PSek dauzkate diferentzia fundamentalak. Noiz eta daukagunean etxebizitza larrialdi bat. Industria politikaren inguruan, EAJ eta PSE ari dira publikoki adierazten diferentzia nabarmenak gai oso sensibletan. Tubos Reunidos enpresaren krisiaren aurrean nola horri aurregin, badago eztabaida publikoa momentu honetan. Pasaiako portuaren inguruan badago eztabaida bat, eta Aiesa baote den, Aiesaren operazio estrategiko bat, Aiesa baote den enpresa estrategiko bat herri honentzat, hori ere bada eztabaida bat. Noiz eta pasatu dugunen urtebete itxaroten plan industrial bati, eta noiz eta hemen iragarri den aliantza finantzario bat. Eta atxilotuen jaioterria publikatzearen inguruan ere badago eztabaida publiko bat, hau da, migrazio politikaren inguruan, dena gauza oso sensiblea, non herri honek asko daukan jokoan, gobernukideen artean badago eztabaida publikoa momentu honetan. Bueno, errealitatea honen inguruan nahi dugu reflexio bat egin. Hau ez da ona herri honentzat. Hemen daukagu arazo bat, eta arazo funtsesko bat. Zeren hemen jokoan daude herri honen interesak eta herritarren mesederako politika publikoak. Eta ez da batere normala, hiru herrialde hauetako instituzio gorenak gobernatzen dituzten bi alderdiak eta modu sistematikoan gobernatzen dituzte instituzioiek, beraien artean egotea halako liskar publikoa herri honen etorkizunari begira funtseskoa diren gaietan. Hau arazo bat da herri honentzat, eta hau da hemen gaur egin nahi dugun reflexioa. Hemen ez dago arazo bat polarizazioarekin, edo krispazioarekin, edo populismoarekin. Hiru herrialde hauetan ez daukagu arazo hori. Besteak beste, oposizioko lehen alderdiak uko egin diolako halako politika egintzari. Eta uko egin diogu behin betiko. Guk ez du horretara jokatuko. Hemen dago arazo bat, momentu honetan, dauzkagulako bi alderdi, hiru herrialde hauetako lau instituzio gorenetan, agintean, eta beraien artean ez dago oinarrizko zoru komunik herri honen etorkizuna baldintzatuko dituzten gai funtseskoetan. Hori da gaur egin nahi dugun reflexio.